Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorriak egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saiora. Urtarrilak 18 dugu gaurkoa osteguna eta gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. Gartxote eguna ospatuko da asteburu honetan urtarrilaren 20an eta 21ean eta Gartxote ekimeneko bi kide etorriko dira Maite Aranburu eta Amaia Kanbra xehetasun guztiak emateko prest. Betiko edukiak izango ditugu gaur ere, beraz, has gaitezen egunero egiten dugun moduan efemerideekin. Guazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1919 urtean Parisko bake biltzarra eman zen. Lehendabiziko Gerra Mundiala amaitzerakoan, herrialde irabazleek garaitutakoekin bake hitzarmenak adosteko bilera izan zena. 20. mendetik 21. mendera joaten gara orain, 2000. urtera. Urte horretan, Estatu Batuetan zientifikoek gauzen silueta ikustea posible egiten duen begi artifizial bat sortu baitzuten. Egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauetxe dira gaurko unakutzizkegun lerroburuak. Hezkuntza kontuekin hasiko dugu gaurko albistegia, haur hezkuntzarako eta lehen hezkuntzarako lan eskaintza publikoa urritxu Nafarroako hezkuntza departamentuan. 153 ikasle postu guztietatik 29 euskarazkoak dira. Lab sindikatuak hezkuntza ituna etengabe atzeratzen ari dela salatu du. Labek negozio bidearen aldeko apustu garbia egin duen arren, hezkuntza departamentuak hitza bete zuela deritzu sindikatuak proposamenaren esperoan daude oraindik. Eta UPNko presidenteak ez du lehiakiderik izango barkatu 2019ko hauteskundeetarako lehendakari gaia aukeratzeko primarioetan. Atzo asteazken bukatu zen hautagaiak aurkezteko epea eta espartzaz gain ez da inor gehiago aurkeztu. Albiste gehiago utzizko gaurkoak Nafarroako gobernuak 1,8,8 igoko dien pentsio osagarria 22.000 alarrutik eta erorien monumentuaren etorkizuna prozesu parte hartzaile baten bitartez erabakiko dute. Nafarroak 14 urteko kartzela zigorra ezarri ditu gizonezko bati bere alabarik sexu erasoa egiteagatik. Eta Nafarroak turismorako duen plan estrategikoa aurkeztu du Fitur inaugurazio ekitaldian. Eta Iruñak ere, Pamplona-Iruñakar txartel turistiko aurkeztu du bertze Fiturren atzo aurkeztu zituzten proposamen turistikoak prentsaurrean egindako agerraldiak. Eman diezaiogun begirada bat egunkarietako azalei eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian Nafarroako gobernuak euskarari lehentasuna ematen dio berriro ere irakasleen lan eskaintza publikoan. Alboan gorriz nabarmenduta lan istripuak handiagotu egiten dira Nafarroan. Azaleko argazkian Donostiako itsas pasalekua ageri da olatu erraldoiekin. Azpian lerroburu hau dago. Ur gainezkako asteburua, datorren asteburura erreferentzia eginez. Eskuineko zutabean bi berri daude. Lehendabizikoan Nafarroako emakume alargunek 10.084 euro jasoko dute diru laguntzekin. Bigarrenean, Osasun futbol taldeak 3. postua lortzeko borrokatuko du. Eta azkenik bekaldean, sezessionismoak parlamenteko maila bereganatzen du. Diario de Notiziasen. Goikaldean lerroburu nagusian, Nafarroak pentsiodun eta largunen prestazioen 1,8% igo ditu lanbide arteko gutxieneko soldataren azpitik. Ondoan horiz nabarmenduta beste 3 eduki daude. Lehendabizikoan armaia gehiago Hueskan Osasuna futbol taldeko zaleentzat. Bigarrenean Nafarroak bere Doneiakue bideko 4 ibilbideak Fiturrera eramaten ditu. Eta 3. eroritakoen monumentuaren inguruko prozesu parte hartzailea izango da. Azaleko argazkian parlamenteko politikariak ikus daitezke lehendakari berria Roger Torrent zoriontzet.
Lerroburua honako hau da, Kataluniako Parlament berriak lehentasuna ematen dio gizartea josteari eta burujabetasuna berreskuratzeari. Eskuin aldean beste 4 berri daude. Lehendabizikoan gaztelaniazko 34 lanpostu eta euskarazko 39 2019an emango den irakasleen lan eskaintza publikoan. Bigarrenean, Esparzak entzungor egiten du Figaro Herriko UPN-ko alkatearen kontrako salaketei. Erakunde lokalek 900 pertsona kontzertatzen dituzte 125 errenta sozialarekin, 3. berri horretan. Eta 4. osasun bideak bere ambulantzia guztien kudeaketaz arduratuko da. Gara egunkariko azalean, Goikaldean kirolari dagokionez, Valentziak Alabes on bati gainditu zion, baina kanporaketa Gasteizen erabakiko da. Azpian azaleko argazkian Roger Torrent parlamenteko lehendakari berria ikusten da eta beringuruan politikari ezberdinak presidente berria zoriontzen. Lerroburu nagusia irudiaren gainean dago. Independentismoak agintea berreskuratzen du parlamenten. Eskuinean beste 2 eduki daude. Lehendabizikoan, ministrak Frantziako justiziako ministrariari erreferentzia eginez alde guztien gerturatzeak baieztatzen du eta egindako elkarlana goresten du. Jan Josep Bosch ekonomilariaren hitzak daude 2. edukian, estatuari aurre egitea gastuaren legea dela eta hilerria ausartez beteta dago. Azkenik bekaldean titular hau ageri da. Uzta oparoa izan du Getariako txakolinak 180 hemen salgai. Berria egunkarian, Goikaldean azaleko lehendabiziko argazkian Kataluniako parlamenta ikusten da izenburu honekin, orratz bat normaltasunera. Bekaldean 2. irudia daukagu eta hor Frantziako justizia ministroa ageri da eta izenburu hau dauka. Frantziak banaka erabakiko ditu euskal presoen hurbiltze eskariak. Ezkerraldean hainbat berri ezberdin ditugu, lehendabizikoan PSEk eragiten duen moderazioa gogoratuko du Txibite PSN-eko buruak. Beherago Esparza izan da UPN-ren primarioetarako aurkeztu den hautagai bakarra. Oraindik berago Nafarroako alargunei 1,8% igoko dizkiete pentsio osagarriak. Kirolari dagokionez, Alabesek ongi eutsi dio Valentziari, baina ez dio etekina atera partidari. Bukatzeko, goazen Euskal Herria irratiko webgunea ikustera. Goikaldean ezkerraldean, erorien monumentuaren etorkizuna prozesu partatzaile baten bitartez erabakiko dute. Eskuinean Aitor Furundarenak eta Garikoitz Mendizabalek 2 poliedro aurkeztuko dute gaur Iruñean. Oraindik berago, gero eta iruindar gehiago, aurten 303.282 bizilagun daude erroldatuta. Oraindik berago hezkuntza ituna etengabe atzeratzen ari dela salatu du Labek. Eta azkenik UEUren Iruñeko udaberriko eskaintza prest. Jarrai dezagun gaurko eta aste honetako agendarekin. Gaur eta larunbatera arte Baluarte Jauregian Iruña Beltza jaialdia ospatuko da. Tailerrak, hitzaldiak, proiekzioak eta bar eskainiko dira arratsaldeko 4:00 aurrera. Gaur arratsaldeko 6:30 Yamaguchiko liburutegian Ipuin kontalaria, Maria Jesus Oio eta Loli Francesen eskutik, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:30 Iruñako planetarioan kontzertu bat Garikoitz Mendizabal eta Aitor Furundarenaren eskutik. Doakoa da, baina goinbidapena erretiratu behar da ordua baino lehen. Gaur arratsaldeko 7:30 Nafar Ateneoan poesia topaketa. Olerkigintza berria Angel Urrutia izenburuarekin sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 8:00 Zizur Nagusiko kulturetxean antzerki bat, La razón de la sin razón izenburuarekin sarrera librea da. Larunbatean arratsaldeko 5:00 Egan and Dream sormenezko espazioan aurrendako ekintza, kontzertua eta ipuina Arrugas en la piel izenburuarekin sarrerak 12 euro balio du.
Larun batean ere, arratsaldeko 8:00 Burlatako kulturetxean beste antzerki bat. Te he dejado un pollo en el horno izenburuarekin sarrerak 8 euro balio du. Larun batean pixka bat geroxeago arratsaldeko 8:30 Zentral Cafe antzokian 2 kontzertu. Planeta Def eta Governors taldeak ikusgai egongo dira eta sarrerak 10 euro balio du. Igandean Burlatako kulturetxean arratsaldeko 6:00 magia ikuskizuna euskeraz. Txoborro magoa aurkeztuko du eta ekintza egingo du eta sarrerak 3 euro balio du. Gaur giro eguzkitsua goi-laino batzuk ikusiko ditugu eta goizeko lehen orduetan behe-lainoa izango dugu barnealdeko bailaretan, baina ordu askotan urdin ikusiko dugu zerua. Arratsaldean iparraldetik hegoaldera hodeiak ugaritu egingo dira eta eguna bukaeran baliteke euri langar pixka bat egitea han-hemenka. Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da suabe eta giro epelduko du. Kantauri isurialdeko zenbait tokitan 15-16 gradura iris gaitezke. Ostiralean berriro ere euria egingo du. Euri gehien ipar isurialdean egingo du, tarteka zaparrada moduan eta noizean behin zaparradak hegoaldera ere iritsiko dira. Elurkota gauean 1200 metro ingurura jaitsiko da. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta egunaren bigarren partean indarsu egingo da. Bolada gogorrekin eta oso gogorrekin kostaldean eta mendinguruetan. Temperatura maksimoak 13 gradu jaitsiko dira. Jarraitu dezagun Iruin herriko berriekin eta Uharteko herriarekin hasiko gara. 2018ko urtarrilaren batean, Uharteko Zubiarte kalean asfaltatze eta konpontze lanak hasi ziren. Konkretuki, Perez Goiena eta Portal kaleko tartean. Lanak 3 aste inguruko iraupena izango dute eta baliteke trafiko aldaketak izatea. Uharteko liburutegia itxita dago eta oraindik ez du irekitze data zehatzik. Liburuak, DVD-ak edota CD-ak itzultzeko Andre Mari Zuria jubilatuen tabernan dagoen kutxa erabili daiteke. Urtarrilaren 18an, arratsaldeko 7:30 kulturetxean Uharteko aurrekontuen inguruko batzarra emango da. Proposamenak aurkeztuko dira eta parte hartze saioa izango da. Iruña hiriarekin amaituko dugu. Iruñako udalak hiriko jarduera guztiak biltzen dituen agenda berri bat eta Pamplona-Iruña kar txartel turistikoa Fitur azokan aurkeztuko ditu. Iruñako historia eta bere harresiak hirian izan duten garrantziari buruzko hitzaldi bat eskainiko da gaur Zabalguneko Zibiboxean arratsaldeko 7:00, sarrera librea da. Eta bukatzeko 2017ko abenduan Iruñako turismo bulegoak 5.709 pertsonei eman zien arreta, pasa den urtean baino ehuneko 16 bat gehiago. Ostegunero egiten dugun moduan parlamentuan egon gara eta aste honetako gaia edo galdera AHT-ren inguruan izan da. Hor izan ditugu 4 alderdi, UPN geroa bai bildu eta aldugu eta hauek dira beraien erantzunak. Geroa baik argi dauka eta horrela azaldu du. Abiadura handiko trena, guk akordio programatikoaren trena deitzen dugun hori, zeren ez da bakarrik abiadura handikoa, baizik eta prestazio handikoa ere,
guztiz beharrezkoa dela Nafarroarentzat eta Nafarroaren hazkunde solidarioarentzat. Horrexegatik argi eta garbi esan dugu behin eta berriz, eta horrela dator akordio programatikoan ezaugarri konkreto batzu dituen trena guztiz beharrezkoa dela Nafarroan. Bueno, ezaguna denez, UPNek betidanik aldeko jarrera erakutsi du, ezta, auzi honen aitzinean. Hasieratik iruditu zitzaigun, HT oso ona izan zitekeela Nafarroaren garapenerako, eta horretan segitzen dugu. Bueno, beti esan izan dugun bezala, guk tren baten alde gaude, baino tren sozial eta publiko baten alde. Ez abiadura handiko tren hau, zein kriston dirutza suposatuko du Nafarroarentzat, ez baita egia esatu dutenean estatuak ordainduko duela, azken finean Nafarroa konbenioaren bitartez estatura asko ordaintzen du batez ere halako azpiegiturak egin ahal izateko, eta gero bai osasungintzatik, hezkuntzatik eta beste hainbat oinarrizko beharretatik detraitu edo kendu egiten den dirua delako. Orduan, guk esan bezala, tren bat nahi dugu, baino gure beharrei erantzuna emango dien trena, herriak hurbiltzeko, pertsonak hurbiltzeko eta guztiontzat, ez bakarrik elite ekonomiko batentzat ordaindu ahal izango duena, kriston dirua, suposatuko duen dirua, eta gainera, Madrilera edo Europara dioten bezala lehenago joateko, hori ikusi beharra dago, zen azken finean, gero berez ematen diren aurreratzeak ez dira inbesterako, eta azken finean lurralde bakoitzari beharrezkoa dituzten azpiegiturak eskaini behar zaie eta ez deus inposatu. Eta horregatik beti esan bezala, hemen eztabaida publiko bat nahi dugu honen inguruan. EH Bildurentzat oso azpiegitura garrantzitsua da trena azkenean, kontutan izan behar dugu horrelako azpiegitura batek laguntzen alduela, inguru giroan salgaiak edo merkantziak errepideetatik eramatea sortzen dituen kalteak eta kutsadura ekiditzen alduela. Kontutan izan behar dugu oso garrantzitsua dela baita ere gure herria antolatzeko, eta Euskal Herria badaukagu defizit bat horrelako azpiegitura batekin. Hau dela eta horregatik garrantzitsua delako guk uste dugu ezin duela Madrilek esan nolakoa izan behar duen trena, zeren agerian gelditzen da bai Madrilek eta baita ere Nafarroa badauzkagu alderdiek bide hori sostengatzen dutenak interes handiago bat jartzen dute konstruktoreak izaten aldi dituzten interes ekonomikoetan benetan herritarren mesedetara egongo den azpiegitura bat eraikitzeari begira. Horregatik, uste dugu EH Bildu, tinko defendatu behar dugula Nafarroak erabakitzeko daukan ahalmena. Nafarroan erabaki behar dugula nolakoa izan behar duen tren hori, ze geltokietan galditu behar duen, zeren azkenean Madrilek eta Nafarroko hainbat eragilek sostengatzen duten abiadura handiko tren eredu horretan hainbat geltoki desagertzen dira. Hain zuzen ere, diseinuan egin dutelako Afriketako hainbat herrietan ikusi dugun moduan, tiraliniaz batekin, lerro zuzen bat herrietan dauden errealitatea kontutan hartu gabe, baita ere orain funtzionatzen duten geltokiak, eta horregatik guztiarengatik, adibidez, Tafaia bezalako geltoki bat desagertuko litzateke, baita ere Tuterakoa, oraindik ez dago argi Iruñan nola konponduko litzateke Iruña igartuko duen trenbidea. Horregatik guztiarengatik ikusten dugu nola estatuak eta Nafarroko zenbait eragileek lehentasuna ematen diotela konstruktoren interesei benetan ongi egina herritarren mesedetara eta sozial izango den tren baten eraikuntzari baino. Lau alderdiok akordio programatikoan sinatu eta defendatzen genuen eta gure ustez defendatu behar dugun trenak ondorio asko izango du Nafarroan. Alde batetikan, hazkunde ekonomikoa bultzatuko du, argi eta garbi dagoelako trena beharrezkoa dela merkantziak Nafarrotikan Europara eramateko, eta beste alde batetik ere ekologikoki oso onuragarria izango da
hainbat eta hainbat kamioi, kontutan arditzagun merkantzia gehienak momentu honetan, ia guztiak momentu honetan kamioiez eramaten direla, eta merkantzia guztiak edo ahalik eta gehienak trena dagoenean, trenen bidez eramango direla. Eta beraz, erregaien kontsumoa asko jatxiko da, eta hori noski ona izango da ingurugiroarentzat. Beraz, guk onurak besterik ez ditugu ikusten tren honetan, eta aurrera egin dezan bultzatzen jarraituko dugu. Bueno, hasieratik lana ekarriko du, eta hori ez dago gaizki, ezta? Egia da, azpimarkatu nahi nukela, HTA ez dela mana bat izanen, hau da, ezaguna da, Nafarroa kokaturik dagola Europan, eta Europa osoan etorkizun ekonomikoa komplikatua izanen da. Horretan garbi izan beharko dugu. Baina aldi berea garbi dago ere, garraio bideak ezinbertzekoak direla, etorkizun ekonomirako. Garraio bide onik gabe ez dugula bermatzen ahalko gure etorkizuna, eta horra iruditzen zaigu ezin dugula aukera hau galdu. Bueno, oraintxe bertan ari gara konbenioaren inguruan eztabaidatzen eta jakingo duzuenez, hainbeste negoziazio ondoren jakin izan dugu 480 milioi euro ordaindu behar diogula estatuari urtero. Behitu, 480 milioi euro horietatik 316 milioi euro izango dira, esan bezala, azpiegitura hauek ordaintzeko estatuko zorra ordaintzeko, eta denok badakigu nola handitu izan den zorra hori, beharrez ziren trenak egiteko, beharrez ziren aeroportuak egiteko, eta bar, eta bar. Eta gero, ikusten dugu nola langabezia dagoen, nola ez dauden politika publikoak lan proiektuetan bideratu alizateko, edo murrizketak ematen diren, hezkuntzan, eta beste hainbat esparrutan. Beraz, nola eragingo dion, ja nahiko dugu Nafarroako zorrarekin, baita estatuko zorrarekin ere, orduan gu nahiago genuke kilometro bat abiadura handiko trena eraikitzeko behar diren milioi guzti horiek, zeinekin 400 funtzionario kontrata genezaken urtero, hori da ekiparazioa edo simila, jendeak erabaki behar du, zer nahiago duzue? 400 mediku, 400 irakasle, edo abiadura handiko trenerako kilometro bat. Argi daukagu batzuk. Bueno, lehenik eta hemen kontutan izan behar dugu, duela 30 urte jadanik iragarri egizutela, tren abiadura handiko trena egingo zela, eta 30 urte pasata, oraindik ez daukagu ezer, basik eta inundik inoraz doan plataforma bat. Horregatik guztiaren gatik agerian gelditzen den nola estatuak ez dauka inungo borondaterik Nafarroan inbertsioak egiteko, eta iragarri dutena, haren inguruan, hor nonbait ez dira ikusten, datozen hilabetetan, benetan eraikuntzarik egongo direnik, baizik eta luzatu, eta egiten ari direna, Nafarroako biztanlegoa eta Nafarroako iritzia kontutan hartu gabe, ez? Horregatik, guk uste dugu, ongi egiten ez bada, kaltegarria izaten aldela Nafarroako gizartearentzat. Guztiz beharrezkoa da tren hau Nafarroan. Trenik gabe Europatikan geroz eta urrunago egongo gara, hazkunde ekonomikoaren gandik geroz eta urrunago egongo gara, eta gu geroa bai bezala argi eta garbi daukagu Nafarroa munduko hazkunde gorenera igo behar dugula. Eta noski, hazkunde hori, desarrollo hori, denon artean banatu. Beti esan dugu, guretzat, hazkunde ekonomikoa eta justizia soziala txanpon bereko bi aurpegiak direla. Biak bultzatzen jarraituko dugu. Beharrezkoa da, zaila da, ez da, galdera horri erantzutea. Pentsatu behar dugu guk pentsatu behar dugu hau bezalako proiektu hau ez bakarrik epe motzean, baizik eta epe luzean. 19. mendean, Nafarroa oso tipia zenean, galdu genuen trenaren trena, Frantziarekiko konexioa, eta horrek baldintzatu zuen gure etorkizun ekonomikoa.
Orduan iruditzen zaigu aukera hau, okasiontan, ezin dugula galdu. Beharrezkoa dugu egungo trena modernizatu. Beharrezkoa dugu merkantziak eta eraman ahal izateko trena. Baino ez proposatzen ari den tren hau. Inondik inora ez dugu halako trenik behar, batez ere Nafarroa, naiz eta biztanle gehiegirik ez izan, nahiko herri politi dituen eta gainera nahiko handia dean, eta orduan bai Tutera eta Faia, Altsasu eta herri hauek lotu ahal izateko behar dugu egun dagoen trena modernizatu eta ez esan bezala parada horiek edo geltoki horiek desagertarazi. Orduan, guk uste dugu, eztabaida publikoa behar dugula, jakiteko eta guztion artean erabaki ahal izateko ze tren eredu nahi dugun eta ze baldintzetan. Zeren informazio guztia izan behar dugu mahai gainean askatasunez aukeratu ahal izateko. Beharrezkoa da trena berreraiki, trenan inbertsioak egin, tren sozial bat egin, benetan konpondu dauden azpiegiturak, baina guzalantza argiak dauzkagu justifikatuta ez dagoelako barrelako inbertsio handi bat egitea inungo ikerketari gabe nun benetan bermatzen den inbertsio horiek guztiak herritarren mesedetara joango direla eta ez konstruktoren mesedetara, eta hori da gertatzen ari dena. Horregatik guztiarengatik garrantzitsua da Nafarroan gure erabakitzeko eskubidea aldarrikatzea eta Nafarroan guk erabaki zein izan behar duen gure tren eredua. Astelehenean jakin izan genuen Alderdi Sozialistak arartekoa aldatzeko prozesua bultzatu nahi duela parlamentuan. Egia da, gaur egun daukagun arartekoa, Javier Eneriz jauna, era interino batez ari dela azken 5 urte hauetan. Honen ardura, zergatik edo nork daukan, egia da, momentu honetan legeak esaten du parlamentuko gutxienez 30 parlamentarik bozkatu behar dutela ararteko berri baten alde. Eta momentu honetan ez dago kontsentsu hori lortzerik. Eta beraz, Alderdi Sozialistak egin duena errazena izan du da. Titular bat sortu, esanez arartekoa era interinoz ari dela lanean, eta egia da, baina ez du izen alternatiborik proposatu. Beraz, ez du egia esan ezer egin titular bat jasotzerik besterik. Guk lanean dihar dugu, noski, zeren uste dugu ararteko berri bat behar dugula, parlamentuko kontsentsu zabala lortuko duena, baina orain arte argi eta garbi dago ez dugula lortu, eta beraz, Eneriz jaunarekin jarraitzen dugu, argi eta garbi utziz, Eneriz jauna profesionalki eta bere ekipoa, profesionalki oso ongi ari direla lanean, eta gobernutikan era guztiz independiente batez. Eta hau ere, azpimarratu nahi dut, zeren azken finean pentsatzen dut, Alderdi Sozialistak proposamen hau egin badu, Eneriz jaunak, arartekoak, zerrenda bakarraren aldeko txostena egin zuelako da. 2017 urtea amaitu genuen konbenioaren hitzarmenarekin eta behingoz hainbeste urtez atzeratutako hitzarmen hau itxita, badakigu orain estatuak bueltatu beharko dizkigula 215 milioi euro. 215 milioi euro jakin behar dugu nola laukotaren artean, gobernua sustengatzen dugun lau alderdien artean, hainbat oinarrizko behar ezagutarazi genituen hainbat politika publikoak egiteko, bai haurrezkuntzak publikoa eraikintzeko, beharrezkoak diren hainbat egitura eta orokorrean inbertsio, ez? Eta zentzu honetan, guk uste dugu 215 milioi euro horiek, azken urteotan beharrezkoak diren gauzetan sautu izan ditugunak, orain dela momentua horietara bideratu alizateko. Baina ze gertatzen da, eta jendea jakin behar du, zen azkenean ekonomia sari garenean oso kontzeptu konplexuak ematen dira, baina berez
oso politikoak direnak ere. Eta bere egunean, 2011 urtean, PSOEk, PP eta UPNren laguntzarekin egin zuten konstituzioaren moldaketa hartan, 125. Artikulua, honen arabera, lehendabizi zorra ordaindu behar da eta gero beharrezkoak diren beharrak. Eta artikulu honen moldaketaren ondorioz orain 215 milioi euro horiek behartu nahi gaituzte zorra ordaintzeko. Podemos aldugutik pentsatzen dugu, hausnartu gabe, auditatu gabe zorra hori ordaindu baino lehen, egin beharko genukena da lehendabizi aztertu zenbateraino zorra hori zilegizkoa den. Zeren, badakigu zorra hori askotan nola hunditu den ustelkeriaren ondorioz, beharrezkoak ez diren azpiegituren ondorioz, eta ez dugu zertan nafartar guztiok guztiona den diruarekin ordaindu behar. Guk ez dugu zorra ordaindu behar ez denik esaten, ez da ere administrazio publikoek ez direla endeudatu edo zorrak hartu behar, hori bai, baino zertarako sozial estatua edo behar sozialentzako, bai, baino ez hainbat azpiegitura eta beharrezkoak ez diren gauzentzat. Orduan, orain badugu eztabaida hori laukotearen baitan, zer egin 215 milioi euro horiekin, azken urteotan beharrezkoak genituen gauzentzat bideratu egin ez zirenak, eta orain bada momentua bai jendarteak, hiritarrak eta eskadezaten 215 milioi horiek guztionak direla eta guztion beharrentzat bideratu beharko direla. Bueno, azkenean ikusten dugu trenaren inguruan eta hainbat gairen inguruan badagoela kontu berbera, eta da Nafarro guztiok aldarrikatu behar duguna, eta da gure erabakitze eskubidea, gure politika propioak egiteko eskubidea, zen azkenean nork eta gu gara hobekien dakigunak zer da herritarrek behar dutena, eta trenaren abiadurak handiko trenaren inguruan da adibide bat, baina ikusten aldugu baita ere hitzarmenaren inguruan, ikusten aldugu baita ere Madridik etortzen diren inposaketa guztietan, nola hemen Nafarroko parlamentuan legeak egiten ditugu gizartearen ongizate maila hobetzeko eta Madrildik elegitea jartzen digutela, horregatik nik uste dut justizia sozialari begira eta etorkizunari begira bere biziko garrantzia duela beti ere Nafarroko eskuduntzak eta erabakitze eskubidea aldarrikatzea. Sukaldaria behar da Iruñan, eguneko menuak, pintxoak eta ohiko sukalde platerak prestatzen dakiena. Lanaldia astean 30 ordu, 3 hilabeterako luzatzeko aukerarekin. Interesatua bidali kurrikulunak seleccioncocina2018@gmail.com helbidera. Albaiteroa behar da Sarrigurenen, konsultak, txertaketak ebakuntza txikiak egiteko. Lanaldia astean 30 ordu astelehenetik larunbatera. Negoziatu daiteken soldata, interesatua bidali kurrikulunak info@dogi.es. Zaintzailea behar da higiene personala, etxeko eta sukaldeko lanak, aisialdi aktibitate denbora libretan laguntzeko. Ordutegia astelehenetik ostiralera goizeko 6tik 8 eta eguerdiko ordubitatik arratsaldeko 6. Larunbatetan goizeko 10tatik 12. Soldata 900 euro hilean gordinak. Interesatua bidali kurrikulunak Vida Independiente abildua cocenfenavarra.es helbidera. Erizain laguntzailea eta zeladorea behar dira Olaben, lanaldi osorako, goizez, arratsaldez eta gauez. Erizainaren soldata gordina hilabetean 1.316 euro. Erizain laguntzailea eta zeladorea astean 16 ordu, larunbatean eta igandetan, soldata hitzarmenaren arabera. Interesatua bidali kurrikulunak sandogs abildua sandogs.es helbidera. Fruta saltzailea behar da lanaldi osorako goizez edo arratsaldeko txandan lantokia uarten. Interesatua bidali kurrikulunak Iker Sánchez abildua elkorteingles.es helbidera. Ilapaintzailea behar da ikasketa mailak, ilapainketa, kosmetika, lanbidezik eta erdi mailakoa, gutxienez 3 urteko esperientzia. Lanaldi partziala ordutegi aukeran. Kurrikuluna bidali ros m68 abildua hotmail.com helbidera.
Produkzio mantenimendu teknikaria behar da lanaldi osorako goizez edo arratsaldez Iruñaldean kurrikuluna bidali, vna@biketasnavarras.com helbidea. Auto taller batek mekanikoa behar du Beriainen kurrikuluna bidali empleomekani@gmail.com. Auto taller batek autoak margotzen esperientzia duen persona behar du Iruñan kurrikuluna bidali gespam@hotmail.com helbidea. Auto taller batek mekanikoa behar du Iruñan kurrikuluna bidali gespam@hotmail.com helbidea. Auto taller batek txapista behar du Iruñan kurrikuluna bidali gespam@hotmail.com helbidera. Ingelera irakaslea behar da asteazkenetan ordu bitatik arratsaldeko 3:30. Bereziki ahozko klaseak emateko. Ikasketa maila magisteritza kurrikuluna bidali mjvitorica@mtgrupo.com helbidera. Lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza eta batxilergo ikaslei laguntza emateko irakaslea behar da Iruñan. Ikasketa maila magisteritza, psikopedagogia, pedagogia edo psikologia ikasketa. Kurrikuluna bidali arantxa@biotraining.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri Donestebe.